Kaixo guztioi. Gaur Aristotelesen teoria politikoa garatuko dut zuentzat, konkretuki gizartetasuna eta erregimen politikoak. Hasteko, esan behar da, Aristotelesentzat gizakiak animali politikoa edo zoon politikon garela. Hau da, animali bereziak gara, polis batetan bizi garenak, hortik politiko izatea. Eta hau da, gauza natural bat. Hau da, naturaz, hitz egiteko gaitasuna daukagunez, polis batetan antolatuak bizi gara, eta polis batetan bizitzeari esker, hizkuntza garatzen dugu, eta honek gero hezkuntza garatzea ahalbidetzen digu. Hizkuntzarik gabe, polis batetan biziko ez bagina, zoon sinpleak izango ginateke. Horregatik, definizio hau oso garrantzitsua da. Platonek ere definizio hau mantentzen du. Eta, bi kasuetan, sofisten pentsamenduaren kontrako erreakzioa da. Zergaitik, sofistek pentsatzen dutelako, soziabilitate naturala ez dela egia. Gizakian ez dago ezer naturalik. Gizartea, gizakien arteko akordioaren ondorio dela uste dute. Hau da, gizartea, konbentzio baten ondorioa dela defendatzen dute. Eta, Platon eta Aristoteles honen kontra agertuko dira. Bestalde, eta hau kuriositate bezala komentatzen dizuet, jakin Aristotelesek esaten duela, animalia politikoa garela, hierarkia baten ondorioz. Jainkoak perfektuak direnez ez dute gizartean bizitzeko beharrik. Eta animaliek hizkuntzarik ez daukatenez, ezin daitezke gizarteetan antolatu. Aldiz gu, jainko eta animalien erdian aurkitzen garelarik, hizkuntza daukagunez, gizartean antolatzea daukagu. Eta hizkuntzari esker gizartean bizi gara. Gizartekotasunarekin jarraituz, Aristotelesek esango du, 3 modu natural ditugula gizarte bat sortzeko. 3 elkartzen modu natural ditugu. Eta hauek dira familia, auzoa eta polisa. Familiarekin hasiko gara. Familia gizon eta emakumearen batasuna da. Eta hemen azpimarratuko dut gizon eta emakumearen batasuna. Hau da, Aristotelesek familiari buruz hitz egiten duenean, ez da ari gaur egun dauden familia egitura anitzei buruz, baizik eta familia tradizionalari buruz, emakumezko eta gizonezkoek osaturikoa. Horregatik, oso pentsalari maitia da, Aristoteles, opuseko ikastetxeetan ikasten dutenengatik. Familia tradizionala oinarri bezala jartzen duelako, ezta? Naturalki gizonak bikoteka elkartzeko joera dugula esaten du Aristotelesek. Vale. Familien batuketak gero auzoa sortzen du. Eta auzoen batuketak hiri-estatua edo polisa. 3. hau, hiri-estatua da Aristotelesen aburuz elkartzeko modu perfektua. Zergatik, gizakion beharrizan guztiak asetzeko gaitasuna duelako polisak. Hiri-estatu edo polisaren ezaugarri oso garrantzitsu bat da, justoa izateko, justizia egoteko, legeak egon beharra dutela. Hau da, polisa legeak agintzen duten espazio bezala definitzen du Aristotelesek. Eta lege hauek egingo dute estatua justoa izatea ala ez. Legerik eta justiziarik gabe gizakiak animaliak baino okerragoak izango gara. Fijatu zaitezte beraz, ze desberdintasun eukitzen hasten den jada bere maisu Platonekin. Platonek esango du estatu justoa da gobernariak jakintsuak diren estatu hori. Aristotelesek esaten du justizia ez dagoela agintarien bertuten menpe, baizik eta lege justo batzuk egotearen ala ez egotearen menpe. Zeintzuk dira gobernu motak Aristotelesentzat? Hasteko esan behar dugu, hau aztertzerakoan, Aristotelesek Platonengandik oso planteamendu desberdina izan zuela. Platonek, dakizuenez, gizarte ideal bat diseinatu nahi izan zuen, hau da, utopia bat. Aristoteles askoz ere pragmatikoagoa izango da.
edo praktikoagoa nahiago duzuen bezala. Eta berak praktikan zein den gobernu mota egokiena aztertzeko helburua izango du. Horretarako, hasi zen ikasten praktikan existitzen ziren gobernu mota eta konstituzio guztiak. Eta horrek hurrengo ondoriora eraman zuen. Bi gobernu mota daude, zuzenak direnak eta ez zuzenak direnak. Zuzenak legeak guztion ongizatera bideratuak dituztenak dira. Kasu horretan, pertsona bakar batek gobernatzen badu, monarkia baten aurrean egongo gara. Gutxi batzuek gobernatzen badute, aristokrazia baten aurrean. Eta guztiek gobernatzen badute, errepublika baten aurrean egongo gara. Errepublika esaten dudanean, ulertu behar duzue, konstituzio zuzen bat daukan demokrazia bezala. Konstituzio zuzenak esan nahi du legeak guztion ongizatera bideratuak daudenean. Bale? Hori esanik, monarkian usteldu daiteke. Erregea diru gehiegi pilatzen hasten bada, eta potere gehiegi pilatzen hasten bada, monarkia hori tirania bilatuko litzateke. Tirania gobernu ez zuzena da, zeren legeak bakar baten interesetara zuzenduak daude. Aristokraziaren kasuan, zer gertatzen da? Aristokrata horiek gobernariak hasiko balira dirua pilatzen eta legeak haiei komeni zaien bezala erabiltzen, oligarkia batetan bilakatuko zen gobernua. Hemen erre bat falta da, oligarkia, bale? Gutxi batzuen gobernu bat. Eta hori ikusten duzuenez, gobernu ez zuzena izango litzateke. Eta hirugarren kasuan, errepublika ustelduko balitz, demokrazia, konstituzio zuzenik gabea, edo demagogia bilakatuko litzateke. Bale? Bietara, Aristotelesek demokrazia edo demagogia ez ditu onartzen. Holokrazia ere esatea dago, nahiago baduzue. Orduan, honek argi erakusten digu, zuzena edo ez zuzena izatearen desberdintasuna edo auzia ez dagoela gobernari kopuruan. Aristotelesek pentsatzen zuen gobernari kopuru batek ala besteak ez duela gobernua injustua bilakatzen, bale? Ezberdintasuna gobernu zuzen eta gobernu injustuen artean diru banaketan dago, bale? Orduan, gobernu ez zuzenak nola bilakatzen dira justuak Aristotelesen aburuz? Agintariak, tiranoak, oligarkak edo demokratak, ez oso aberatsak ez da oso txiroak ere ez direnean, erdiko puntuan. Horregatik, Aristotelesen aburuz, jabetza pribaturik gabeko estatua, Platonek proposatzen duen Kalipolisa bezala, ez litzateke egingarria izango. Aristotelesek pentsatzen du, importantea dela, dirua existitzea, baina era egokian banatuta egotea. Erdiko puntuan, desberdintasun handirik gabe. Honek ere, komunista sistema baten aurka egoteak, egiten du Aristoteles hainbat pertsona kontserbadoreen gustoko pentsalaria. Bueno, gobernu motak ikusi ditugu. Zeintzu dira gobernu mota hobeak? Aristotelesek esango du. Teorian gobernu motarik onenak, esan dugun bezala, monarkia eta aristokrazia izango dira. Baina praktikan, esango du Aristotelesek, demokrazia konstituzionala edo errepublika izango da. Beti ere klase ertainek kontrolatzen badute. Bale? Eta, ze ranking geldituko zitzaigun gobernuen artean, hoberenetik txarrenera, aristokrazia, monarkia, errepublika, oklokrazia, oligarkia eta tirania. Bukatzeko, ze desberdintasun gehiago planteatzen ditu Aristotelesen politikak Platonekin konparatuta. Platonen teoria politikoaren kontra, Aristotelesek familiak mantenduko ditu. Gogoratzen baduzue, Platonek familiak desegiten zituen bere Kalipolisean. Eta esklabu emakumezko eta atzerritarrei ez die hiritar kategoriarik ematen Aristotelesek. Hau da, gogoratzen baduzue, Platonek esklabu emakumezko eta atzerritarrak parekatu egiten zituen bertokoekin. Gogoratzen baduzue, berak esaten zuen, ez zela esklabutzarik egongo Kalipolisean,
eta gaitasunaren araberako gizarte bat izango zela, arimaren gaitasunaren edo funtzioen araberakoa. Hemen berriz Aristotelesek mantendu egiten ditu bere garaiko egitura injustoak esan dezakegu, ez? Eta emakumezko atzerritar eta esklabutza mantenduko ditu, bale? Eta hau da Aristotelesen teoria politikoa. Zalantzarik baduzue, mesedez badakizue, emaila idatzi eta zuen zalantzei erantzuten saiatuko naiz. Eskerrik asko berriz ere zuen arretagatik. Ondo izan.